Kaixo, bideo honetan lau puntoa ataza egiten saiatuko gara. Eta irakasle bati azalduko diot, ebaluaziorako adimen artifiziala erabiliz nola sortu genezakeen tresna bat. Kasu honetan, aukeratu dugun aplikazioa Quizzes da. Quizzes aplikazioak erregistroa eskatzen du, baina dohainik erabili genezake hainbat ataletan. Quizzesen erregistratzen garenean, irakasle modura erregistratu gaitezke, eta gainera lanbide heziketako irakaslea garela adierazi genezake. Irakasle honi gomendatzen zaio irakasle modura erregistratzea, ondoren sortuko den tresna ikasleekin erabiltzeko moduan sortzeko. Behin erregistroa eginda, esango diogu sortzeko botoiari ebaluazioa. Eta guk aurrez ChatGPT-arekin PDF bat sortuta geneukan. Kasu honetan, enplegagarritasunerako modulorako lan jazarpenari buruzko informazioa jasotzen den dokumentu bat. Orduan, ordenagailuan ja gordeta daukagu dokumentua eta sortuko dugun jarduera honetan, tresna honetan, dokumentu horretatik galderak sortzeko eskatuko diogu aplikatiboari. Horretarako dispositibotik dokumentua igoko dugu Quizzesera, hemen dago rekisitos acoso laboral, eta dokumentua igo ondoren, adimen artifizialarekin galderak sortu aurretik, eman behar dizkigu galdera horien jarraibide batzuk. Kasu honetan, puntuazio bat, guk nahiko sinplea nahi dugunez, lehenengo gradukoa. Eta berak aukeratu diguna, defektuz, utziko dugu galdera erantzunen formulario bat, galdetegi bat nahi dugulako. Eta galderak ere automatikoa esango dugu. Hizkuntzare aukeratu genezake. Eta krear rekursori emango diogu. Nahiko dokumentu bi orrialdekoa bakarri denez, dokumentu harina denez, nahiko azkar sortuko dizkigu galderak. Noski, adimen artifizialak sortutako galdera horiek, gero, errebisatu egingo ditugu. Begira, ja sortu dizkigu galderak, 10 galdera, 10 puntu emango zaizkigu galdetegiarekin, guztira denak ondo erantzunez gero, eta 5 minutuen erantzuteko modukoa da. Hemen, egin genezakena da, galdera bakoitza editatu, edo kendu, hemen dago editatzeko, kentzeko, moldatu, eta galdera berriak ere txertatzeko aukera. Dena errebisatu eta gustatzen zaigu modura jarrita daukagunean, hemen aukera daukagu begiratzekoa, behin-behinean sortu dugun galdetegi hori, baina dena erekin ados baldin bagaude, argitaratzeko eskatuko dugu. Ikusten duzue, zein azkar eman digun emaitza, eta behin argitaratuta daukagula, beste bi aukera izango ditugu. Tresna hau partekatu dezakegu, beste irakasle batekin, berak ere erabili dezan, edo zuzenean ja, ikasleekin jarduera egiteko lotura hemendik lortu. Hemen klikatzen baldin badugu, ikasleei emango zaigun informazioa ikasleei eman, hemen kodigo bat beharko dute ikasleek galdetegi honetan sartzeko. Eta honekin ja jarduera egingo genuke ikasleekin. Eta hauxe da irakasleari adibide modura azaldu diogun tresna, adimen artifizialarekin sortua. Espero dugu bideo hau interesgarria izana eta eskerrik asko zuen arretagatik. Agur.